Txal mingain erregozia bere saltzarekin. Gaurko bigarren errezeta, eta oraingoan ere, klasiko handi bat. Mingaina. Zein etzaio gustatzen mingaina. Egongo da jende zaiona gustatzen, baina guri behintzat etxean asko gustatzen zaigu, eta esate izuet, errezena eta gehien gustatzen zaidana, ni goratzen naiz, jatetxetan da lan iten nuenean, mingaina menuan da askotan egoten zan, eta beti iten zan egozi uretan bakarrik, barazki batzuekin, ez nik aurrengo moduan, eta gero, behin egozita zegoela, iten genuen moztu eta arrautzestatu. 15 pusketa arrautzestatzen genituenetatik, 15etik, 4 ni jaten nituen. Holan, bakarrik jateko, bizio. Bueno, mingaina, ingo duguna da, mingaina garbitu dugu, urrotzetan eukin dugu, ordu erdi, batzuk ospinakin izate dute, ni ospina eta bakizuen izela oso ospinzalea, gatza eta piper beltza, bi aldetatik, eta hau ingo duguna, olioa hor bizi-bizi jarriko dugu, eta ingo dugu pixkat erregozi ingo dugu. Normalean baki jendeak egiten duela egozita bakarrik, urarekin jarri hor eta egozi. Baina aldea dago horrela egin, eta gero saltza aparte egiten diote. Ikusiko zuen horrela egin da, saltza batera ingo dugu, eta ze ondo geratzen da. Orduan, zu bizia, gero buelta emateko ni zerbait, hemen daukat salda pixkat, eta hau gero botako dugu gainetik, eta hau bizi dagoenean, hemen hasiko gara, gorritzen pixkat mingaina alde guztietedi. Bien bitartean, hemen daukat, kipula, azenarioa, porrua, eta baratxuria, eta hauekin ditugu, txikitu, eta behin gorrituta daukagunean, bartara botako dugu, ondo erregozi dana, ardo txuri pixkat, salda, tomate saltza pixkat, tapa jarri, eta lapiko azkarrean, honek behar izaten du gutxi gora era, tamainan arabera, baina 50 minutu bai, ni 50 minutu bai botatzea izkiot.